noski, nik eta nire lagunak eta gaur fundazioan gaudenak eta jose bari gogoratzen dugu, eten gabez. Baina guk, gure fundazioari bidetik deitu genio. Eta jose marik bazitu balion nagusi batzuk. Enpresarik isa, ere gizo zorrotza zen langilea, exigentea, baina bitiotzonekoa, garbia, eta gero euskalzalea, langilea etikoki eta teknikoki garatu nahi zuen gizona, laguntzailea oso, guk balioiek indartuz, eta horregatik dedikatzen gara, zean profesional mailanari direnei eta zean teknikoki eta etikoki garatu daitezen eta bekak emanda laguntzen, gu nahi genduke bere balioak garatuz Jose Mari gogoratzen. Jose Mari, izan oso oso interesantea eta jatorra zen. Oso ez ez, nik jakin nuenean Jose Mari erailtzutela eta segitu pentsatu nuenean zergatik esan zuelako, ba, zorionero impuesto, zena, irautze impuesto hori etzela orde indu behar, hortara animatu zetu gabe enpresaria. Nola esaten nire zuela nire getitu nintzen, jota, eta beti pentsatu izan dut, Jose Mari zer egin zuen, zegoen portutik egin behar zuen, egin zuen, eta hori edon norkotak, alaxe egin zuela. Eta gero, erailtzuten naiz jakin herriko gizon bat zer da, enpresa aurre arteatzen txikiri eta lare gindua, euskaltzalea, herriko ikastolako lehendakari izan. Nik irut zaitu egin diren hankasartea hundien eta hundietan hori ere hortxe dago, eta hori beti gogoratuz, zera, beti gogoratu behar da hori, baina gehiago gertatu ez eta dinda importantea. Gukan esan gendun bere hiletan urren behunean esan gendun, gehiago lakorik gertatzen ez baldin da, gure mina, eraman garriago izango da. Eta bakizu, haren hiletak gertatu zen erako beste bat erailtzen, Iruña. Baina, zorionez gaur hori bukatu da, eta aurrera behiratu gara.